Kaixo, gaur, egun hauetan familian euskeraz ikusteko film batzuk gomendatzera nator. Lehenengo filma, Richard Zikoina izena du. Richard, gurasori gabeko txolarre bat da. Txikitatik Zikoinek hezi dute. Negua iritsi da eta Zikoin familia lurralde epelago baten bila abiatuko da. Zikoinek Richard basoan geratu behar duela esan diote. Afrikaraino bide luzean bizirauteko aukerarik ez duelako izango. Richard ordea, bere lagunekin bidaia egingo du. Bera Zikoina dela erakutsi nahi du eta. Bidean, oztopo ugari gainditu beharko ditu. Jarraian, Cristobal Molon filma dugu. 1512 urtea da. Belarroniako erreinuan garaina hasia bizi dute intsektuek. Pinzon lehenengoa erregea hilostean, bere semeak Pinzon bigarrenak hartzen du tronua, baina ez du balio errege izateko. Bere laguntzaileak proposamen bat egiten dio. Bere aurpegia ilargian zizelkatzea. Intsektu guztiek errege berria nor den jakiteko. Espedizio horretara, Cristobal Molon eta Carabix aurkitzaileak bidaiatuko dute. Hauek euren biziko abentura biziko dute, eta sekretu zirraragarri baten berri izango dute. Animaliekin jarraituz, hurrengo pelikulak Rio izena du. Blue, Rio de Janeiron bizi den guakamaio urdin bat da. Egun batean, animali trafikatzaile batzuek Blue hartu eta estatu batuetara eramaten dute salmentan jartzeko. Zorionez, kaiola erori egiten da kamioitik, eta Linda izeneko neskatxa batek aurkitzen du guakamaioa. 15 urte geroago, Blue Lindarekin bizi da lasai-lasai. Ez ezagun batek kontatzen die Blue bere espezieko azken arra dela, eta Jewel izeneko guakamaioa azkeneko emea. Orduan, Brasilera bidaiatzen dute espeziea salbu mantentzeko. Brasilen, oztopo batzuk izango dituzte, eta abentura ikaragarria biziko dute. Hurrengo filma, Bonnie Bears abentura historiaurrean da. Bik eta hartzak historiaurrean harrapatuta geratzen dira. Han dauden animaliak helburu bakarra dute, jatea. Bik, Briar eta Bramble separatu egiten dira laguntza bilatzeko asmoz. Tribu primitibo batek Bramble eta Bik hartu ditu. Tribuaren burua, Bikiz maitemindu egiten da, eta ez ditu libre utzi nahi. Gai izango dira Bik eta hartzak elkartu eta orainaldira bueltatzeko, edo historiaurrean geratuko dira betirako? Azkeneko filma, egun hauetarako aproposa, Aupa Etxebeste izena du. Patrizio Etxebeste txapelak egiten dituen enpresa bateko burua da, eta herriko hurrengo alkatea izateko aurkeztuko da. Urtero, Marbellara joaten da oporretan familiarekin, baina enpresan diru arazoak dituztenez, aurten ezingo dira Marbellara joan. Etxean, hilabete osoak geratu beharko dira, atera gabe, bizilagunak konturatu ez daitezen. Jakin nahi baduzue nola pasatzen duten hilabetea etxean, filma ikusi beharko duzue. Gainera, filmaren bigarren zatia ikusi dezakezue baita ere, Agur Etxebeste izenekoa.